Kaixo, Eduardo Gabina naiz, Jogurino Boroba, Eduardo Gabina jaiotzen da Laudion, orain dela 54 urte. Nik uste ja txikitatik homosexuala maritxoa izatearena oso garrantzitsua izan zela nire bizitzan, edo oso markatu ziala nire bizitza asko, izate horrek. Hau da, ura, nire lagun mina, hemengokoa, Karrantzakoa, eta ez dakit nora joango den, kanpora, baino hemen dago. Orain dela urte asko, Laurita Zilez ezagutu nun, eta benetan niretzat fletxazo handia izan zen. Bai pertsonalki eta bere lanaren aldetikan. Bai bere proiektuak eta prozesuak oso interesgarriak ziren, eta dira, horregatik Mutur Beltz proiektua oso interesgarria da niretzat. Naiz eta urrun egon edo beste planeta batetan egotea eta hori, egon, nik elkartzen garenean beti oso energia politak dauzkagu, eta orduan, komentatu zian Mutur Beltz proiektuarena eta lehen momentutikan, ikusi nuen oso gauza beharrezkoa eta potentea. Orduan, oaintxe bertan gabiltza umentzako abesti bat egiten, horri buruz, bai Mutur Beltz, bai natura, bai hainbat eta hainbat gauza jorratzen abestian. Bai Joseba bai dala hemengoa, hemen jaio eginda, bizi izan da Karrantzan, baina berak kanpotik etorrita, hori batean konturatzea, berak ere zaindu egin nahi duela, Mutur Beltz ardiak eta hemengo kultura eta gauza guztioek. Bere kulturare Malagakoa pixkat ere, zabaltzea ere edo kontatzea edo abestian agertzea ere bai. Eta orduan, ni oso konten nago egon behar nuen lekuan, post-postik eta gogokin egiteko abestia eta hainbat gauza berarekin. 1, 2, 3!